Gelior. Ez dakit zenbat bider egin edaten galdera hau zelako zalantzak dituzuen honekin. Ongi etorri kurren hausunetzokora kultura talera. Zalantza, galdera, aritz, kultura talean bideoak egin dituzu eta homosexualitateari buruz hitz egiten duzu, heterosexualitatea, monosexualitatea, baina esan zenuen erakarpen romantikoa dagoela eta ez dakit zer. Bai, badago. Eta egin dituan bideoak berdin balio dute erakarpen romantikorako. Hori bai, gauza desberdinak dira. Gauza bat da erakarpen romantikoa, beste gauza bat da erakarpen sexuala. Bai? Normalean, elkarrekin hartzen ditugu, elkarrekin doaz. Normalean, pertsona heterosexual bat, heteroromantikoa da. Baina, ez du zertan izan behar horrela. Hau da, adibidez, izan daiteke pertsona bisexuala eta heteroromantikoa. Adibidez. Baina bata, ez doa derrigor bestearekin. Ez. Bereizuta joan daitezke. Baina, ezan bezala, bideoak egin ditut heterosexualitateari buruz eta erakarpen sexualitateari buruz, jendeak hobeto ulertzen dituelako, baina bientzako balio du.